Kaixo, bideo tutorial honetan gure YouTubeko bideoak nola txertatu blogean irakatsiko dizuet. Bueno, dagoeneko gauden mailan oso erresa egingo zaizue ariketatxo egitea. Lehenengo, joango gera gure blogean txertatu nahi dugun bideora, eta hemen, konpartir dagoen tokian, egingo dugu klik, eta izango dugu aukera helbidea jartzeko, baina guk kasu honetan nahi dugu txertatu gure blogean. Horregatik joango gera insertar eta hemen dagoen kodea eskubiko botoiarekin kopiatu egingo dugu. Behin kopiatuta daukagula, joango gera gure blogerrera, izenburua, gogoratu HTML bezala txertatu behar dugula lehen kopiatu dugun kodigoa edo kodea, eskubiko botoiarekin pegar, eta publikatzen dugu. Sarrera ikusi, eta hemen daukagu gure bideoa. Erresa ezta, eskerrik asko.